Etaren armagabetzea duela urte bat egin zen apirilaren 8an, goizberri berezia Euskal Irratietan, Baionako Herriko Etxetik zuzenean. Eta Batit Kruzpeir eta Christoph Arotzarena, beraz, zue hitza maiten dautziet hemen uste. Ere Euskal Elkarat amazazpiko urtearen biluma eta beste bigomita orain gurekin zuzenean hemen, Txotxe Txeberri bake gilea eta Maitena Tikoipe bake bideakoa, egunon biar? Egunon. Egunon. Txotxe Txeberri zurekin hasteko, duela urte bat, beraz, apirilaren 8ko goizura nola izan zen? Beldur zinen zerbait gertatuko zela, goiz hartan? Ba, ezakit beldur erraten aldenez, baina bai, bazen tentsone handi bat, ba genuen ezakit ardura handi bat, eta ez genekien, enfin, pentsatzen genuen, baina ez genekien nola pastuko zela egun hori. Ni hor zen iz, etorri nintzen, ba, etxetik eta leheno goizan, ba genuen bilkura bat goiz, eta ba genuen... Zuzenean gira, hala? Ba genuen bilkura bat goizez eta nik etxean login nuen lagun batekin zenta ez geneken ea polizia ez bazen etorzen goizez eta zerbait pasatuko zerez hor dian gutinez lekuko bat hori izaiteko. Eta gero ordean lagun horrekin joan ginen bikorarat. Eta etxan ateatzen gineaik, zazpi gizon, maleta batzuekin eskuetan. Eta ordean hola harriturik egon ginen, deituz, beste lagun batzuk deituz, eta azkenean galtokitik etorzen ziren, zazpi gizon ziren. Ezen, baina nolako duten zuen, momentu tipi bat zurte. Segurtasun osoa etzen? Ba, normalki azken hastean izan ginen eleketan frantzese autoritatearekin eta gauza asko minzo izan ziren eta neusez konpondu izan ziren, baina beti azken momentu arte. Ez dakizu ea trampa bat denez, gauzak zerrioski daten denez, eta azkenean, gero ikusen duzu nola pasatzen dien gauzak, bai, kontuatzen zia, bai, dena zerrioski daten zen, eta azkenean, azken momentu arte beti zalantza bat baduzu. Maitena Tikoipe, zu antolaketan ibili zinen, egun horren antolaketan, beriziki komunikazio saila landu zinen. Zuk goizura nola bizi izan zinen? Ba, nik eta ekipa osoak pentsatzen dut, baina jada bazela horako tentsio bat ikusten zen, eta guk akreditazio kopuruarekin ikusi ginen ere, deia izango zela nahiko dinamiko. Baina zaila zen aurri ikusta ere nola pasatuko zen. Guk biziki konten ginen zen, azkenean ongi pasada edo nahiko egeski, errangu nuke ikusi ze erronka zen eta ze berriz diot zomat kasetari horbildu ziren eta etapa-zetapa, eguna pasada zinez etapa-zetapa, orenka eta dena hola pasatzen zen. Betzen, astapen, tentsio izugarria eta pixkanaka aurre egin, eta... Tentsio gehiago menturaz bezperan, ere? Edo lantzatua zelaik iguna obeki, edo ala erekten duzuna horren baziren gauza batzu zaintzeko? Zen gehiago erritmo histori bat, ez? Ez tentsio, ez belduja edo, jaiten zen, misla, txotxek baina zen gehiago, behara, eguna antzatzen zen arau, etapak antzatzen ziren ere, eta orduan, bepiskanaka egiten ginoen, baina, hain beste barnean ginen ere, nun, egia da, gero eta lasaiturik joiten ginen, hori sigur. Txotxe Txeberri, mengira Baionako Herriko Etxean, duela urte bat zure eskutan ziren dokumentu batzu, sinatu ziren, nazioarteko begiralek zer zioten memento historiko hortaz? Ba, hoien artean ere, zen olako tentsione bat, ezakit,
bakotsak bizi basuen sentimentua zerbait historikoa gertatzen zea. Eta ordean nik ezakit, bon, bakotsak bere gilan zen, erriko etxe hortan. Ni egon nintzen bai Ahol Good eta bai Mario Zupi, archevek delako horrekin. Bon, Ahol Good pixkate emozioni pixkatekin zen, eta bera egon zen Luoson, Luosotik gertu urbil. Eta normalki etorri behar zen lekuko bezala biharmonian, eta azkenean ez ginen ikusi ordean nik ikusten nuen hor eta bon, zerbait egiten zen, eta gero Mario Zupirekin ordean bera etorri behar zen goizbera egalzkinez Vatikanetik. Eta ordean hori tentzuetaba. Eta azkenean ordean lagun batzuk joan zien aeroporturat bereseka. Eta bon, etorri zen tenorean, eta mintzu ginen bera frantzesez hitz egiten zen. Eta bon, bizi ongi eta ordean hor bake prozesuaz hitz egin genuen. Eta bon, dena azkenean dena ongi pasatu zen. Hori haintzin sinatzean ere beste emozio bat? Memento hartan? Bon, voilà, eta bai, orko bildu ginen, Jean-René Etxegarraiekin, ausapesarekin, eta bar, azken setasun guziak ikusteko, bazien Michel Turiana, Naiz Finuzaz, nazio harteko begiratzaileak, eta bon, zen pixkat protokoloren kontu batzuk. Zoin izan zen, ahmagaitze horretan, egun horretan, txetx zurekin txekitzeko, momentu zailena? Ba, ez dakit, bon, momentu zailak izan dira, baina gero, ni ene horroipen ondiena da, azken astean eta egunero eta kasi tenore guziz, kolektiboki kudeatzen ginen, dena. Ba genuen talde batola eta zalantza guziak elkarrekin aipatzen ginen eta elkarrekin hautatzen ginen autu bat, erabaki bat eta bar. Eta azkenean kolektibo horrek ene usez ez da sukulean trompatu, ene usez autu onak egin ditugu momentu bakotxean eta hor bai ikaspen batzuk ateratzen aldia hortatik. Gero enetako personalki beldu jandiena zen bizperan ere ostiralean bagenuen berri bat zen Oier Gomez preso, eskol presoa preso negian zen minbizi larri batekin medikoak oso ahunt eseskorrak zien gelditzen bazen preso negian bere bizia ahiskoan zen eta epe motzean, eta bagenekien prokuradoreak ostopatuko zuela bere bazen askapenako eskaera bat, eta ez atze janen zuela. Eta enetako eta ene usez guretako keskan dibatzen zentapentzen genuen, ahmagabetza gertatzen bada, eta tiborek ondoko egunetan gelditzen bat da preso negian, zenurako impresione kolektibo bat geldituko da erri honetan. Eta hor, Oier Gomez beti aipatzen genuen bere kasuan, gure eleketetan, eta frantzes autoritateekin eta bar, eta horrean bazen ere ahazo hori gure buruetan, eta bakit onduko aste artean, hori lagumatean zen, eta onduko aste artean ikasi genuen prokadureak baiez eranen zuela bere askapenako eskeareari. Maiten Atikoipe, edabideak aipatzeko manera gakoa zen, komunikatzeko moldean zerri kasu eman behar zinuten. Ba, gamin jarkatzen.
Zer ikasio eman behar ginoen, ba, biskat egunaren transmisioa, zen gako bat, etzen pesta egun bat, etzen, kasu eman behar zen zer zen ateratzen mezu hortaik, erronka handia zela bai, egun historikoa eta etapa historikoa zela, agerian utzi, ba, hori dela desmartza kolektibo eta zibila izan dela, horiek ziren gako nagusienak errango ginoke. Denei ekitaldiak ere erakutsi duen bezala eta hori zen erronka nagusia ere komunikazio horoko jan, baina denek ere beren lekua ukaitea egun hortan, denek albezain nola gana, tranquilk ez dakit hori gaiten alden, baina albezain justuki bizitzeko. Iruditu zauzu, biharamunean, gero Davideak eta ikustean, lohtu duzuela nahi zenuten mezu hori pasatzera? Ustut baietz, bon, gero noski, Davideak badituzte beren leho editorialak, baina izan zen lanketa handi bat dela, aintzin, egun aintzin, aintz elgarrizketa galeginak izan ziren, Davide ainitzetan, frantses, Europakoak, eta lanketa horrek, egan nahi du, lehenagotik landu den, edukina nola esplikatu den, gehi, eguna, gehi, biharamunean eman diren elgarrizketek, ustut bai, lortu dutela, ekartzen, ba, albezain, galdera horren kompleksitatea, eta orduan, sakontasuna. Tentsio uneak aipatzen bali maitugu, egunean zehar, bada, izan dira momentu batzu, nun pentsatu duzuen, ba, ai, hori ez da pasatuko, horrek zailtasunetan ezerriko gaitu? Ez, nahiko estonatuak izan gira, baginen belgo batean. Den antizipatu zinuten? Antizipatua... Pentsatu bezala, pasatela nun behit, prestatu bezala? Bai, baziren espazioak edabideentzat lan egiteko eta galderak, galderei erantzunako gaiteko teknikoki diot, haien, eta gero baziren espazioak adierazpenen errezibitziko, eta, bora, beren lan egiteko, eta, bon, ez, izan, ez da izan arazon nagusirik edo trabagarririk, hori sigur ez ez. Nahiko... Ez, eta hori jazki beldur bat ginoen, eta ez ginoen neurtzen nola pastuko zen, izan dira iru egun akreditazio ez gira usatxak. Ego zu antolatzen dugularik foro bat edo beste, ez da iru egun akreditazio. Ordoan hor, pixkat, eta bazen egia prentsa Espainiatik elduzena hainitz, Euskal Egitik, baina nire internazionala, frantzesa, azkenean, bon, etapa, medioak joiten ziren, ba, informazio txeka, adierazpenen txeka, bon, eta pasada. Naik, biziki ongi, fen, guk hula txikidugu horretzapena, eta... Eta bai. Kudeatzeko, bururatzeko, kudeatzeko jende hainitz, laguntzaileak ere bai, orokorki nola egintzen, bakotsak ahlo bat, nola antolatu zinezten? Be, hori da, lan taldeak ziren, ez gana idut edozein antolaketa bezala, ba ziren sektoreka, orotara izan ziren zazpiehun laguntzaile, edo gola? Izan dira bosehun laguntzaile, gehi eunta hirurogeita bi begiratzaile zuloetan, deialdi bat egin genuen hiru aste entzinago, eta jende guziak bere izena ematen zuen, bazen olako dinamika kolektibo polit bat. Eskertuko zaituztegu, Bakea Bideako Maiten Atikoipe eta Txetxe Etxeberri, Bake Gilea. Istantean, segituko dugu, solasaldia, goiz berri berezia, egun, eta Baionako Herriko Etxetik, duela urtia horretaraziko dugu, apirilaren zortziarekin etaren ahmagabetzia egin baitzen, eta istantean gurekin Bake Bideako beste kide bat, Anaiz Funosaz, Michel Berroko Irigoin beste bake gile bat, Foro Sozialetik Agus Hernan eta Lucien Betbeder auzapezen Biltzarrako presidentea. Eta beste lekukotasun batzu ere entzunen ditugu Sarri Zortzi Terrietaik landa, joan den apirilaren zortzian, ahmategietan, egiaztatzaile lanetan, ibili ziren erritar batzu izanen ditugu gurekin, Bakik Salaberri eta Marianik Jorri, beste, eta bi kazetarirekin ere solasean bururatuko dugu. Goizeder taberna Mediabazkekoa eta Enekoitz Esna Ola Berriakoa. Baina artean zortziak direnez, Euskal Irratietan eta Berrian eganen dugu goizuntan, itzazuri bernaetar gain Berrian dako.
Baionako pestek herriarentzat gastu handia dute, bestalierer parte hartze bat galdeitia aipatzen da, batzu alde bestea kontra, barda kontseiluko biltzarrean, luzaz eztabaidatu dute gaia, Mathieu Berger Baionako oposizioneko kontseilariak Iruñeko pestekin konparatu ditu, bestek kitoik izan behar dutela, baina beste zerbitzuak behar direla pagarazi, aparkalekuak bezala, ez da jauz erabaki ondoko biltzarrean bozkatu behar lukete, baina aipatu da 5 € ordainaraztea 5 egunentzat. Duela urtea etaren armagabetzea izan zela, bakegileak eta bakebideak foro bat antolatzen dute gaur eta bihar, Baiona eta Miarritzen, kari hortan Goizberri berezi bat eskaintzen dauzuegu, behatziak artean zuzenean Baionako herriko etxetik. Migranteek jasaiten dituzten giza eskubideen ez errespetatzeak salatzeko Eskualeriko Atak Komiteak elgarretaratze batetarat deitzen du isiltasunean gaur Baionarat, hitzordua herriko etxaitzinean atxaldeko 6 eta 7 artean. SNCF-eko sindikatuen ordezkariak 6 orenez bildu dira atzo, garraioen ministeritzan eta jeus ardietxi gabe atera dira, erabaki bezala lanuzteekin segituko dute, guai igande eta asteleen untan dira greban izanen trenetako langileak. Errubian prodebiko faseolak bururatzeko big ez dute jauz jokoan, 7. sailkapenean ezin dira fase finaletarako sailkatu, Kolombie errezibituko dute. Miarritze aldiz, sailkatzen ahal, 6. likua ahantxu eskuratua, kanporaketa etxean jokatzeko baimena emaiten duen 4. postu horren bila joan nahi dute xuritagojiek, eta hortako ondoko bi partidak ereman behar dituzte gaur hariko dira Mazin. Eta Goizberri segitzen zuekin Kristof eta Batit. Hori da, Baionako erriko etxetik zuzenean ari gira, heldu den igandean apirilaren 8 urte bat eginen du etaren armagabetze zibila eman zela hemen Baionan, eta ara hori gertatu zenaren lekuan gira. Eta gurekin mai inguruan baditugu 4 parte hartzaile, Agus Hernan, Foro Sozialekoa, egunon. Egunon zuri eta egunon entzule guztiei. Michel Berroko Irigoin, bakegilea. Bai, egunon zuri ere. Bake bideako Anaitz Funosaz. Egunon. Eta Lucien Bedbeder, auzapezen biltzarriko lehendakaria, egunon. Egunon. Hala, mai itzuli tipi bat inen dugu lehenik, hala, apiriraren 8, susen urtea ginen du igandian. Lehenik, zek markatu zintuen egun hortan, main puntatik hasiko gira, Agus Hernan. Bo, askotan erabiltako hitza da, ez, baina egun historiko hori bizitzea, nire ustez, niretzat oso garrantzitsua izan zen. Izan zen lan, izugarrizko lan kolektibo baten ondorioa, jende asko egin zuen lana, batez ere bakegileak, bakebidea, zuloetan egondakoak begiraleak, baina hor bizitzea goizeko 8:00 arratsaldeko bukatu arte izan zen benetan hunkigarria nire bizitzan. Michel Berroko Irigoin, joitzen zila lusuko operazioan parte hartu zinuela, desmartxa luze bat, eta ze, egun hortan atxin hartu zinuen edo nola bizi izan zinuen zuk? Ba, egun hori ezen luso biara munean jada gintuen konbikzio baten errealitatea. Egan nahi baita luson irekitzen zen prozesua eta amaiten zen pausua sentimendu bat baginuen hori joan entzela burura ino, eta jada luso arratxean edo lusoko egun horietarik landa Estado Frantsesaren jokaera azteko aldatua zela sentimendu hori baginduen, gero dena egiteko zen, presione eta tentsioa handia bazen apirilaren 8 aitzin, beti bazen beldura zerbait nahi etzen zerbait edo provokazio zerbait kanpotik etorzadin, baina gero egun hori etorri zelarik hanbeste zen dena milimetroan preparatua, sentimendua da ondo pasatu dela, kasik alako posa bezala eran ezake, egun horren hiru atalak
gune instituzionala zulotako operazioak eta arratsaldeko ekitaldiak bat egiten zuten, eta arratsean sentimendu bat banuen biziki berezia ikustea helburuak bete zirela. Ez bakarrik arma gabetzea eta alde materialaren gatik, hori importanta zen eta hori gertatu zen, baina ere hor pasatu ginintuen mezuak entzunak zirela eta hor garai berri baten abia puntua zela. Anaiz Funorza, zorritzen izo holtzaren gehinean atxalian emozioa ikusten altzen zure horpegian, bez zure aldetik nola bizi zantzinoen egun hori? Tentsio handiarekin, nigo horatzen dut partizioa denek eskuen artean ginuela, horretara txetxekaiten zion ostion, zazpiri unginen, eta nik benetan hola bizi izan dut egun hori, hau da pertsona bako txak betetzen zuen jola funtsezkoa zen egun hori heltzeko. Nik iago kokatua nintzen atal instituzionalean, eta egia da niretzat, tentsio hortan zira egun osoan, ekitaldian eta holtzan igotzerakoan eta San Andres plaza hori eta hori emozioarekin naiz pentsatzean beteik ikusten delaik eta jendea kajiketan bahna eta eguzki eugenpean hor irmoki deialdeari erantzunez, egia da niretzat hor izan dela berrementuan askatze bat zentaia ginen ez dakit nola esplikatu. Denak elgarrekin, denak baturik egun hori elgarrekin bukatzeko eta gero sentimentu horrekin momentu hori ez baginu eskaini, etzen ahmagabetze zibil berdina izango. Lucien Medveder, zurekin aipatuko dugu ere, istantean hor zira Ipar Eusko Alergiko auzapezen ordezkatzeko, benen, prezeskiz, egun hortaz zer oitzapen duzuzuk? Izierriko emozioa, elkartasun handiko emozio bat eta erramear dut fiertasun bat iparaldeko eskualerriak holako ekintza egiteagatik bake prozesu hortan. Konturatzea ere zelan iziarria izan den egun horren dako. Bon, nik eskoldetik segitu ditut biltzarri horiek eta lan hori, baina urrunetik eta entzuteak ilan goizuntan zelan iziarriak eman diren, ono gehiago aurten konturatzen gira ze egun historikoa izan den. Anaiz, Funosas, aipatu duzu askatze bat, emozio aldetik, dora urte bat. Egun horrek askatze bat izan behar zuen politikoki ere, ahmagabetze egunak. Urte bat berantago, fruituak emaiten ditu, emaiten hasia da, nola ikusten zu urte bat berantago? Bai dudarik gabe, nihasteko nire puntu ikuspegitik eta baki bideatik, gugora ekarri behar da aietez gehoztik landalan aigirela, jendarte zibil eta autetxi, eta nik uste dut zinez ahmagabetze horrek ekarri duela nahi zen efetua, hau da bultzada berri bat, bake prozesuari, eta lortzen dena da ginen blokeoa ustea. Eta uste dut urte baten burian hori afirmatzen aldela, bi estatu elkor ginituen, bat mugitzen hasi da eta besteak mugimendu hori asumitu behartu gaur. Eta uste dut garaipen polita dela, bidea egitekoa da oino, ez da deus fini eta ahmagabetze egunean argik egantzen, hastapenean baizik ez ginela, baina uste dut urte baten burian hori lortu dugula. Denek elgarrekin lortu dugula eta lortu dugula ere nik uste dut ahmagabetzeak ere ekarri duena prozesu horrek bloke hori ez fatalitate bezala kontsideratzea, ez? Eta zinez barneratzea, naiz eta gaiten ginuen, hasteko guk bakibideanen, egi eginda oztopo bat gainditu daitekeela, ez? Eta naiz eta ematen duen beti estatuekin dena egin behar dela, ba ez den indar handiarekin mugiarazten alduzula gauzainitz. Frantzia mugitzen hasi dela, egin duzu, Frantziako Justizia Ministerioarekin, Michel Berroko Erigoin, lan ere muaz zabaldu da, lehen emaitzak eman ditu, orain zertan ziste?
Me aste buru honetan emango ditugu, elemento zehatzak, baina gira momentu honetan alako perspektiba batek ilan eta konfiantza batek ilan ere, erran behar dut. Dagizu, duela urteak gertatu dena errepikatzen dugu edo aipatzen dugu orai, urte bat izaten alda luze eta urte bat biziki labur da, eta nire ustez, urte batez panorama osoki aldatu da, diskusio espazio hori ofiziala da, asumitoa da, publikoki, ez da hola gordez egiten den elkarrizketa bat, Frantziak asumitzen du Espainiari buruz ere, ikusi dugu Frantses Ministeritza eta Espainiako Ministeritzaren arteko bilkura, beraz ikusi dugu ere Frantses Ministeritzak erekatu dituela bitimen elkarteak, hori guziak behar diren etapak dira bidea zabaltzeko, bide hori trabatua zen, armagabetzeak askoz libratu du eta gobernuak hartu dituen iniziatibek ilan irekia da. Bide hortan orai behar da antzatu, behar da abiaduraz aldatu, baina emaitzak badira, urbilketak hasia dira, DPS horren estatutuak ekentzen hasia dira eta segituko du. Perspektiba honetan gira, gure ustez, eta bada manera urratsak egiteko. Eta ikusiko dugu, hementik demora labur barne, gauzatuko direla, oraindik gauzatuak ez direnak, baina beti erraiten alda zer den egiteko, baina behar dugu ikusi ere zer den egina izan eta zer manera den orai urratsak egiteko. Luhusok eta Apirilaren zortziak dena aldatu du, hori erranginduen orduan eta hori ikusten dugu. Elementuak emanen dituzuela, haste buruntan, erranduzu, ala ere, ze girotan egitzen dituzue bilkura horiek Justizia Ministeritzarekin? Aipatu dut konfiantza hitza, eta uste dut hori importanta dela, mintzogira liboki, ez da deus atxikitzen gorderik edo tabu gisa, hor mintzogira baitez bada presoen eskubideetaz, eskubide horik unibertsala dira, guzieri aplikatu behar direnak dira, hola pausatua dugu mahi gainen, hor badira anitzatal, bada urbilketa, bada emazte, preso diren emazten gaia, bada askatasun, baldintzapeko askatasunak, eri direnen gaiak, badira anitzatal, denak mahi gainen dira. Eta uste dut, zinez harreman ona dugula, badira bilkurak, badira beste gizan bilkuren artean ere mezu trukaketak eta solas aldi beste mota batzu. Ongi pasatzen da, baina badakizu, bi gauza behar dira bidea egiteko, lehen behar dira baldintzak eta gero behar dira ekintzak. Errealitatea. Eta azken finean, guretako eta jendearen zat, errealitatea da konta izanen. Ez gira egoiten alko, hilabeteak edo urteak esplikatzen giroa badago eta urratxik ez da egiten. Beraz, ekintzak dira konta izanen, ekintza horiek abiatuak dira, eta badugu konbikzioa gaur egun segituko dutela. Egan duzu bakotsak beria eginez bestiak ere eginen duela, iduri luke Espainiaren zat ez duela balio horrek ala ere, bat mugitu balima da ere, bestia ez, zer diozu? Bai, egia da, oraiko argazkia hori da, eta Espainia blokatua da gai batekin meno gehiago. Hala ere, ikusi genduena dola urtea armagabetzea egun hortan, eta egun hori aitzin, ikusi dugu, eta hori gauza publikoa da, Espainiak nola bait, onartu duela Frantziak uz dezan egiten. Ez da krisis instituzional bat izan. Orai, Frantziako Justizia Ministeritza eta Espainiako elgar elekatu dutelaik, Frantziakoak esplikatu du argiki, zer ziren bere intentzioak, bere baldintzak, eta bere eginkizunak. Eta ez dakigu, ez ginen han, baina atera dena, pixka bat komunikazio ofizial bezala, atera dena prentsa batean edo bestean, da nunbait Espainiak kontutan hartzen dela edo onartzen duela, ez baita ezake besterik egin, hain txegur, baina Frantziaren mugimendua. Eranez, Frantzia da, Espainia da. Horrek eran nahi luke, Frantzia mugi dadila, gu ez gira mugituko, Espainiaren aldetik. Hala ere, garai batean, Espainiak ez zuen utziko Frantzia mugitzerat.
Bon, eta hor ere izan entzen problema diplomatika handi bat. Bon, beraz, Espainiak gaur egun ez du negatiboki influentzatzen Frantzia. Eta espero dugun gauza bakarra da, Frantziak positiboki influa dezan Espainia. Orduan, hori da espetantza bat, hori ere hasteko behar du horrek ere errealitate bat, baina pentsatzen dut eta sinesten dut, momento batez etorriko dela hori, eta Ego Eskualeriko aktoreak ere hor dira, badakit ari direla lanean, badakit badirela indarren artean solasaldiak, iniziatibak hartzeko, eta badakit ere, gauza bat importanta dena, dela Ego Euskal Herriko aktorek nahi dutela ere mezua Euskal Herritik atera hazi. Guk hemen iparaldetik Frantzia osorat atera hazi dugu mezua. Ez da bakarrik Euskal Herriko gai bat, da ororen buru eskubide unibertsal batzuen gaia da, eta ez bakarrik Euskal Herriaren zat Frantzia mailan. Ikusi genduen Pariseko manifa baino lehenago Pariseko kontseiluak aho batez alako sustengu bat ekarri zuela, beraz hori guzea galdatzen du, ministeritzaren dako ez da alderdi baten gaia Euskal Herria bere transversalitate guzean handa, instituzioa, autetxiak, jendarte, anitza, eta Euskal Herritik aparte badira botzak altxatzen direnak. Eta hola dugu, bakarrik gauzak mugiaraziko, gure espaziotik behar dugu aterarazi gai hori, gai universal bat bezala. Bada, beste gai bat, mai gainean dena, Agus Hernan, etaren desagertzea da. Zuk foro sozialaren izenean, aipatu izan duzu uda itzin izan entzela. David Pla, etaren izenean mintzatu da, adibidez, Zuduesten, goizuntan. Eta errandu, bai, gogoetaren, etaren, bahne gogoetaren emaitza, uda itzin ginen dela. Horrek, prozesuari beste abiadura bat emaitena lioke, etaren desagertzeak? Bai, biztan dena. Hala ere hemen, erabaki importantena hartu izan zen 2011an eta enaldetik. Eta geroztik, sei urte hauetan, saiatzen ari gera, bake prozesuaren gelditzen diren gakoak askatzen. Zentzu horretan, etaren desmobilizazioa, etaren desagerpena, beste zenatoki batean kokatuko du prozesu guztia. Michelek aipatzen zuen, ze ondoriok positiboak izango erateken hemen barkatu Parisen egiten ari den ari lana eta Ipar Euskal Herritik lortutako batasuna eta indarren batuketa ikusiko dugu. Guk bai ikusten dugu momentu honetan argazkia ez da ona, Madrid aldetik ez da inungo keinurik zentzu horretan. Aldiz ego Euskal Herrian apilaren 8ko biharamunean jada, hasia aurretik ere bai, abenduan eta gero apirian bertan bi prentza horrekoaren bitartez, ja ikusi genuen alderdi politikoen artean posiblea zela, aurretik posiblea zela, batez ere dialogo bat irekitzea. Gaur egun, lau bai Nafarroan, bai komunitate autonomoan, alderdi gehienak dialogo batean daude, nola konpondu dezakegun, zenbait arloetan, bai parlamento barru, bai bi parlamento barruan, bai kanpoan. Eta modu berean ere sindikatuen artean beste dialogo marko bat dago eta horien artean ere gauzak adosten. Begarren nik espenberatuko nuke ere oso importantea da etaren, osea, estenatoki berriari begira eta hori Ipar Euskal Herritik ikasi duguna da gizarte zibilaren empoderazioa. Hegoaldean izugarrizko prozesu batean gaudela, foro sozial barruan 18 entitate daude, 17 pertsona norbanakoak, baina egonda aktore bilakatzeko prozesu bat. Aurretik gehienak espektadorea ginen, gaur egun aktorea gera. Eta hor sindikatu handietarikoak, eta hor prozesu horretan gaude, eta etaren desagerpena izango da. Eszenatoki berri batean kokatuko garela, baina ezin dugu ulertu dialogo horren gabe, eta ezin dugu ulertu gizarte zibilaren empoderazio hori gabe ere. Eta hori lagunduko du etaren erabakia biztan dena, eta baina etari dagokio erabaki bada, baina biharamunean indarroiek askatzea izango da elementu gako bat ere Espainiako gobernuaren posizionea aldarazteko. Foro sozialarekin bultzatzen duzuen ideia bat DDR delakoa da, desarmatzea, desmobilizazioa, reintegrazioa, erre atxikitzeko. Modelo hori
zendako, zer balio du modelo horrek, ze interes du horren aitzinean ezartziak eta hemengo prozesua eskat lauki horietan ezartziak? Ez da foro sozialak bultzatzen duena, da nazio batuak definitutotako modelo bat konflikto politikoen dako, ez, konpontzeko. Zergaitik da interesgarria, Ego Euskal Herrian askotan blokeoak sortzen dira itzen inguruan, definizioen inguruan. Aurreko legislaturan, Eusko Legebiltzarrean, ikusi genuen bakea eta bizikidetza komisioan, lehenengo minututatik blokeo izugarri izan zen. Osa, lau urte pasa zuten alderdiak, beraien artean dialogo ukangabe. Hori gainditzeko, foro sozialak 2013-tik, eta hor, anaiz funtzak ni baino beto ezagutzen duz, lokarri eta baki bideak da bultzatutako foro sozialak, lehenengo foro sozialean ja agertzen zen DDR kontzeptua. DDR kontzeptua armagabetzearen kasuan lagundu du, parametroien arabera foro sozialak guk horrela baloratu dugu, eta arain desmobilizazioa baloratuko dugu, eta espero dugu lagunduko duela ere reintegrazio prozesuari. Da modu on bat Ego Euskal Herria sortzen diren eztabaidak gainditzeko eta bide bat emateko. Anaize, konponbidearen atal nagusietarik bat, hainitz aipatu duzuna, biktimak, alde guzietakoak, armagabetzia eta haren desagertzia, presuen egoera aldaketa gauza konkretuak dira horiek, biktimen kondutan hartzia sentimentuaren gaiari, lotzen zako hori, beraz nola gauzatu hori ere? Lehenik eta behin gauzak oposizioan ez ezagiz. Nik uste dut gaur egun hori dela dugun arazoa handiena eta hortan komunikat bide batzuek egiten duten lanak ez du laguntzen. Guk beti pentsatu dugu dena alimentatzen zela eta prozesu bat, azkenean bake prozesu bat, prozesu ezberdinez osatutako prozesu bat da. Eta batean aintzinatzearekin bestea laguntzen du, ez? Eta egia da, eta hori sentitzen bat ez ere Eusko Alegian eta Espainiol komunikabideetan, hemen dena oposizioan jarri nahi da. Eta sinetsi arazi nahi da, edozoin aintzinamendu egina dela baten mespretsurako edo humiliaziorako. Ez dut zuzenean erantzuten zure galderari, me importanta atxemaiten nuen ala ere hori azpimarratzea. Nola egiten da? Nola egiten da, ebe hortik abiatuta ere, azkenean sufrimendu guzien errekonozimendua, biktima guzien errekonozimendua, preso eta ieslarien etxeratzea zen eta hortaz ari gira. DDR aipatzen dame, DDR zer da, DDR da... Da guzi hori izan, eta gainera orain dede erre bat ere gehitu zaio prozesu hori, protokolo hori, hortan barne biltzen delakotz ere justizia transizionala, eta hor duan, ez, sufrimendu guzien kudeak eta hor duan egiten da hori errespetuz, eta egiten da hori inor antzi gabe. Baina oso komplikatua da, eta ikusten dugu gira momentu batean klabea dena, badakigu eta erakundea bere azken erabakiaren aintzinean dela gauzatuko dela, baina guzi hori gelditzen da, ez? Eta egia da ere batzutan harri-garri da, hau da jende bat eta eragile mota batek eskatzen du disoluzioa eta desagertu behar daia eta pentsatu zorrekin bukatzen dela, baina horrekin ez da ezer bukatzen. Eta horrekin pentsatzea, eta hori da ere gure ustez lan jera, murrizten badugu gatazka etaren sorrera eta orduan bakea bere desagertzeari, ez dugu fitxi konprenitu. Eta ez dugunez fitxi konprenitu, sortzen ditugu baldintzak, gauzak berriz gertatzeko. Eta uste dut, hori dela hartu beharreko neurria, biziki bortitza dena da, olako hitzak erraitearekin bilakatzen zirela nunbait alde baten aldeko ahotsa, baina uste dut hori dela herri honek hartu behar duen neurria. Eta erakundeak egingo du, eta egiten ari du, eta bukatzeak du bere barne eztabaida. Baina gelditzen zaiguna da, presuen etxeratzea, ieslarien etxeratzea, eta biktima guziei, zor diegu guziei, sofrimendu guziei,
beharko duten, aitortza, erreparazioa eta bar, orduan hori egiten da, arduraz jokatuz eta konsiente izanez, guri doakigula lan horren egitea. Horretarazten, dauzuego zuzenean ari girela Baionako erriko etxetik, bi egunen buruan urte bat xuxen beteko dugu, etaren ahmagabetzea eman zela. Mai inguruan, Lucien Betbeder gure ekintzitugu hau zapezen biltzareko lehen dakaria. Aipatu du Agus Hernanek lanean ari zirela Ego Euskal Herriko alderdiekin adostasun baten lortzeko. Hemen Ipar Euskal Herrian, astapenetik autetxeak egan behar da, erakusi duzuela batasun irudi bat, Lusotik hasi eta ahmagabetze eguna arte. Olako adostasun bat, nondik heldu da bada lan bat gibelean? Uste dut hor, Luso ondotik autetxeak konturatu direla bazela problema bat Ipar Euskal Herrian. Eta hor konturatu dira ere gai hori etzela bate barnatua ez hurbildua ere gure artean. Bitsi da, baina hila bateat leheno biltzareko biltzar nausian eta parte agaz egintuen beraz hemen Anaiz Fimoza eta Gabi Moizka prezeski gai hori puxuat aztertzeko. Eta geho luso izan da, eta enustuko hor hautetxeak hartu dute heina problema hori edo gai hori behartzela kondutan hartu, justuz hala herri elkargo baten eraikitzen ari ginelakoan, eta ez dela geroari begiratzen al historian kondutan hartu gabe. Hala, eta enustuko idekidura bat, handia bat izan da, eta hoai mintzatzen al gira lasaiki hautetxien artean, eta hor izan da, niuste, gure laguntza xumea izan da, lotura egin dugu, herri hautetxeek ilan, luzaratu ditugu, bake bideko mezuak, hortan gelditu da gure lana. Baina, uste dut, hastapen lan badela, eta geroari begira, Anaizek aipatu dituen gai hori guziak, egiten ahalko dira, bai hautetxeek ilan ere, gizarte zibilak biztan dena, elgartasun, hala, ostean aipatu ginuen, elgartasun handi hori erakustea, importanta da bai frantsese estatuari eta bai Espainiari. Autotxeak segitzeko prest, senditzen dituzu? Eta bai, dudarik gabe. Bururatzeko, minuta terdi batez, Anaiz, forua hor da, leho nagusiak, itzordu nagusiak, bake forua, bekantolaturik bake gileekin. Orduan, lehenik be gaurtik aintzina eta bihar arte foro bat nun nahi den bilantxo bat eskaini eta bilana baino nik errango nuke momentuaren argazkia eta perspektiba. Ez perspektiba bai min guzien eta biktima guzien aitortzaren inguruan, baita ere presoen etxeratze prozesuaren gainean, eta egia da larun batean eskainiko zaiola tartea delegazioaren diskusioen bilana egiteko, guretzat importanta zelakotz eta beti hola egindugulakotz Ipar Euskal Herrian budu hola kolektiboan partekatzea importanta baitzauku emaiten diren diskusio horien deskargoa egitea eta biltzea ez, oaxak pixka bat jendearena. Eta gero beste momentua, importanta guretzat, eta da igandekoa eskultura bat estrenatuko dugulakotz Baionan, Jolanbart zelai gunean, guretzat uste dut momentu emozional handia izango dela, ahmagabetzegunean egiten dena, obra horrek simbolika indartsua delakotz, gero behar Michelin Dibaino bekio, zehaztuko du, Koldubika Jauregi gure gana jo zuen, janez egin zuen marrazki hori ahmagabetze egunaren biharamunean aizuela errian, erriari eskaini eta nunbait erein, ez? Eta jolori erein nunbait eta Baiona iduritzen zitzaion toki egokia, ez? Eta egia da guretzat izan dela ez dugu bialdiz dudatu.
polemikak sortzen dira, baina guretzat obra horrek simbologia azkarra du, eta gainera biziki untxa simbolizatzen du egin dugun bidea, eta egia da guretzat eta Asteko Bakebidearen ikuspegitik obra hori izango da aietez geroztik eraikitzen ari giren historia amankomun horren aztarn bat. Iraganean ez ginen elgarrekin, aietez geroztik historioa amankomun bat, kolektibo bat eraikitzen ari gira, eta hori da ondoko belaunaldia jutzi nahi diegun simbologia. Zortziterdetaik goiti segituko dugu emankizun bereziuntana, ahmategietan izan ziren bi behatzaile gurekin izanen ditugu, eta bi kazetari ere sola saldian. Goizeder taberna eta enekoitz esna hola. Mil esker Agus Hernan, Michel Berruko Irigoin, Anaiz Funusas eta Lucien Bedbeder gurekin izanik. Zazpi zortziterdiak Euskal Irratietan berriak behnadetak gainekin. Egun honen zuleak presoen urrun atxikitzearen ondorioz berriz ere preso baten familiakoek bideko istripu bat ukandute, Ibon Goiazko etxearen urbilekoak ez dira kolpatuak izan, baina autoa handeatua Oksitaniako Tolosa aldean etxeratek salatu du familiakoek pairatzen dutena. Eta duela urtea etaren ahemagabetzea izan zela Bakegileak eta Bakebideak foro bat antolatzen, eta kari hortan goizberri berezi bat ere segitzen al duzue goizuntan Euskal Irratietan. Eta errugbian prodebiko fase erregulara bururatzeko bi egun baizik ez dira jokoan Euskal taldeentzat, Baionak ez du jauso jokoan ezin baitira fase finalerako sailkatu, Kolomi errezebituko dute, Miarritze aldiz sailkatzen ahal, laugarren postu horren bila joanen da, eta hortarako ondoko bi partidak ere eman behar, gaur hariko dira Mazin. Eta aroa zurekin Jone. Iguzkiari dela altxatzen aro poita edera berua ere erranditaike ukanen dugula egun, 25 grado aipatzen dira txaldeuntako. Urte bat eta talde armatuak bere armak utzi zituela frantses poliziaren esku, urteburu horren kari foro bat antolatua da asteundaruntan Baiona eta Miarritzen, eta Euskal Irratietan ere goizberri berezi bat eskaintzen dauzuegu. Eta David Pla, Euskal Preso Politikoen Kolektiboko ordezkariak Sud-Uest kazetari eman elgarrizketan dio, eta komilitanteen artean ere manaden gogo eta laster bururatuko dela eta emaitzaku daitzin agertuko direla. David Pla Osniko presondegian da eta Sud-Uestek helarazi galder ierdesten du, egungo kazetan irakur daiteke bere urtsolasaldia, dio Nazio Batuen protokoloa segituko duela eta keranai behita jarma gabetzea, desmobilizatzea eta ber jendarteratzea. Euskal presoetaz damutzen da Espainiol gobernua nahikaria faltaz, eta bakearen alde Ipar Euskal Herrian emanak diren urratsak goraipatzen ditu David Plak, beraz elgarrizketa hori bere osotasunean eungo Sud-Uest kazetan irakur daiteke. Dispersio politikaren ondorioz aurten gertatzen den hirugarren istripua izan dela salatu du etxeratek, Ibon Goiazko etxearen familiakoek ukan dute bideko istripu hori joan den aste undajean. Familiak ez du minartu, baina autoak kalte handiak ditu. Berrikitan 7 preso Mondomarzan edo Lannemezan erat hurbildu izana begi honez ikusten du etxeratek. Urtzi errazkin bozera mailea. Bai, egia da azken notiziekin, zazpi euskal preso politiko hurbilduak izan du direla Mondomarzan eta Lannemezango espetxeetara, baina zoritxarrez oraindik ere 41 presok urrundua jarraitzen dute, horietatik batzuk 1800-1900 kilometrotara, eta guk argi esan nahi dugu, badakigu ez dela erresa horrelako politikak aldatzea, politika munduan gauzak aldatzeko denbora behar izaten dela, baina guk berriro esaten dugu ez daukagu denborarik. Ze aste bukara honetan bertan, ostiral honetan bertan,
milaka senide errepidean jarriko dira, horrek suposatzen duen gastu fisiko, ekonomiko, psikologiko eta zoritxarrez bizitza galtzeko arrisku horrekin. Laraundi gora dira, izan diren istripuak, milaka zauritu eta zoritxarrez 16 senide eta lagunek beraien bizia utzi dutela errepidean dispertsio politika honek sortuta. Bestalde orai Bagda Baionako kontseiluko biltzarrean eztabaida piztu da pestak ordainaraztearen inguruan aurtengo aitzin kondua aurkezterakoan hasi da eztabaida bi oren iraun duena bestak ordaindu nahia parte batean herriko etxearen aitzin kondu neurriz kanpokoaren baitan kokatu du opozizioak aipatu da 5 euro pagaraztea 5 egunentzat atik ez da jeus finkaturik ondoko egunetan bozkatuko dute hori kontseiluan. Eskualeriko zimad elkarteak ez du onartzen ahal 18 urte oraino beteak ez dituzten migrante gaztek jasaiten dutena Angeluko ASE edo gazteen laguntza sozialerat egiten direnak ez direla behar den bezala tratatuak zimade gutun bat igorri daie departamenduko deputatu senatari eta Jean-Jacques Lasser departamendu buruari hortan oartarazten daie aldi bat baino gehiagotan gaztek beren paperak aurkeztu dituztelarik hor estimatu dutela etzirela egiazkoak eta gazte batzu Espainiarat igorriak izan direla batzu ere preso emanak Baionan hola ezin dela segitu zimadek galdegiten daie autetxier zerbait egin dezaten gazte horien eskubideak errespetatuak izaiteko eta migranteek jasaiten dituzten giza eskubideen ez errespetatzeak salatzeko Eskualeriko Atak Komiteak elgarretaratze batetara deitzen du isiltasunean atxalde juntan Baionarat erriko etxea itzinerat 6 eta 7 artean. SNCF-eko sindikatuen ordezkariak 6 orenez bildu dira atzo garraioen ministeritzan, jeus ez da aitzinatu, erabaki bezala lan usteekin segituko dute beraz langileek, eta huai igande eta asteleen untan dira greban izanen. Errugbian prodebiko fase irregulara bururatzeko bi egun baizik ez dira jokoan euskal taldentzat, biek gaur jokatuko dute Baionak etxeko azken hitzordua preti presidenterik gabe, baina txuri urdinek ez dute jeus jokoan, 7. sailkapenean ezin dira fase finaletarako sailkatu, Miarritze aldiz bai, 6. likua antxu eskuratua, kanborak eta etxean jokatzeko, baimena emeiten duen 4. postu horren bila joan nahi dute, eta hortako bi partidak irabazi behar dituzte, heldu den astekoa etxean Montobanen kontra, baina bereziki gaurkoa Mazin, Bertrand Giri, Beoko jokolaria. On n'a pas notre destin en main, c'est-à-dire qu'il faudrait qu'on gagne les deux matchs. On n'est quand même pas en ballotage favorable, mais on a, si on arrive à gagner ces deux matchs, c'est faisable. Déjà, si etorkizuna eskutan, baina bi partidak irabazten baditugu lortu dezakegu. Irabazi nahi badugu, lehen gauza, trebaketan erraiten duguna egitea izanen da, eta beriziki, implikazio gehiago gaitia. Beti xehetasun hori eskaz dugu aintzina joaiteko. Joko ezagutzen badugu, baina baloinarekin ez bagira aintzinatzen, ez dugu artekarik sortzen, beraz bereziki implikazioa, eta sasoin astapenean ginuen agresibitate hori berreskuratu behar dugu kanpoko partidetan. C'est notre dernier déplacement de l'année, donc il faut vraiment l'aborder et c'est ce qu'on va, on va le préparer comme ça. Azken partida da kanpoan eta final amaseiren bat bezala prestatuko dugu. Maziko partida ez dugu besterik buruan. Horiek salbatuak dira, preso gabe hariko dira, besta bat egin nahiko dute etxeko azkenaren dako, baina gu hortarako prestatu gira. Ça va être une fête pour eux ce dernier match et ils sont maintenus, donc ils ont fait une belle saison. Donc on sera préparé à ça. Ala Mazi BO, beraz gaur, gaur ere Baiona Kolomie, zorzion eta igoiti zuzenean ere Euskal Irratietan. Eta bururatuko dugu txirindularitzarekin, eskualeriko itzulian, Primoz Roglic esloveniara da saluena izan atzoko erloiaren kontrako etapan, lodosan, eta denbora berean, sailkapen orokorrian ere lehen likua hartzen du. Hoi arteko atoja horia, Julian
lekuan Alaphilippe bigarren lekuan ezagidu, hoita malau segundotan. Jonathan Castrobiero baizkaitarrak laugarren egin du. Bosgarren etapa gaur Gasteiz eta Eibarren artean, eunta hiruetan ogoita bost kilometra. Hala besterik ez, gure berritzaila juntan bururatzen da. Eta goizberri berezi hau segitzen zuekin Kristof eta Batitia. Hori da, Baionako erriko etxetik segitzen dugu goizuntan zuzenean urte bat etaren armagabetzea eman zela. Hemen Baionan alde batetik, baina ez Baionan bakarrik, beste leku batzutan, armategiak, zuzen izaiteko, bisika bat leku desberdinetan ziren, eta leku horietan behatzaileak bat ziren, ikusteko gauzak behar zen bezala egiten zirenez. Eta gurekin armategi batean zen erritar bat, Endaiako auzapez oia gainera, Batit Salaberri, egunon. Egunon. Bez Batit Salaberri, molenik nuntzinen, zu, Xuxen? Beaz eta ginen Villeneuve de Navarrenz. Hortan. Biarnuan. Bai. Biarnuan, bai. Ala. Eta, eta nola autatu zinuen zuk, beraz, egiaztatzaile jol hori? Bai, eta jadanik baginuen ziburun talde txiki bat, eta hortako nahi nuen seitu. Beaz ere, errateko bi hitzez, guk eta Endaian bakizu refugiatuekin eta badugula aspalditik garai hartan, fen Frankon garaian eta harremanak. Laguntzaile bezala eta bon adeskide bezala ere, zenta ibiltzen ziren Endaian tabernetan eta guere demora hartan. Bon, behaz eta nahi nuen hori ikusi, nahi nuen hori eta bizi. Hortako eta nahi nuen joan, eta behaz abiatu ginen nintzen eta ere Paul Badiola Doni Badiolutzeneko osapezoia. Biak hange ginen, behaz eta etorri ginen lehenbizi Baionarat, eta hortik zien hiru edo lau oto nerearekin, eta baginuen gidari bat bere otoarekin, seitu dugu, eta ikusi dugu fite joanen ginela aski gurun, zenta Paueko autopista hartu ginuen. Eta gero seitu dugu, han eta aliatu gira behaz Villeneuve Navarrenz Eliza ondoan baginuen lehenbiziko itzordua. Behatzietako naski, eta hor etorri zen 10 minutan buruan etorri zen oto bat, hura seitu ginuen gero joaiteko ziro eta ondorat. Eta gero han ginen oita bos bat uste dut, behatziak terrietako edo hola han ginen, espertzen ginuen noiz etorreko ziren, banan luze izan da, zenta beden hiru orduz gongira han gure artean. Bazen jadanik talde txiki bat ere guria baino lehenango antzienak, behaz ginen oita hamar bat edo loko zerbaitan, zilo hartan. Parkatua zen lurrean nola tinduarekin eta nuntzen. Behaz eguardi arte kasik eta esperatu dugu. Memento batez entzun ditugu eta otoak eta eluziela. Eta polizia hor etorri da. Bazen tentzione bat hori segur da. Denan pixkat eta zei gertatuko zen hor giren. Baina ongi pasatu da, galdein dute eta kartu identite horiek, argazkiak hartu dituzte bakutsak. Eta gero, laurden baten buruan, dola egin dute, bon, hoai behar duzu hemendik joan, zenta edekiko dugu ziroa, eta zerbait gertatzen balin bada ere, enkas, behaz eta joan gira. Gero, guardi eterdiak ziren jadanik, behaz nahi ginuen ere eta Baionako giro hori eta ikusi ere, behaz itzuli gira, gauzak hola pasatu dira. Eskertuko zaitugu, lekukotasuna ekarririk, Batit Salaberri, mil esker? Deusetaz, mil esker zuri.
Etaren armagabetzea duela urte bat egin zen apirilaren 8an, goizberri berezia Euskal Irratietan Baionako Herriko Etxetik zuzenean. Beraz, jazko apirilaren 8ko egunaz ohitzen gira egun eta hainitz parte hartzaile izan ziren, batzu lehen planoan agertu direnak, beste batzu ezain beste. Ahmategietan hainitz laguntzaile bazen eta Marianik Jorri, zu Ahmategi batean zinen, egunon? Egin hon. Nun izan zinen zu? Uf, ege gaiteko enduke izanen nohit, zian landezetan ustitiat. Eta nolaz jibatu zinen, Ahmategi batean izaitira? Izena eman zinuen, nox baita gintzen zure bila? En fait, c'est gerraiteko enakian bate hoizaen zela eta mespean jakinean lagun batek erranik. Voilà, hoi bazatekila bihamenin eta hor mespean behan diat deribatu hajudia. Ze informazio bat zinuen bezperan? Ebe, enian informazionik gerraiteko enakian xuxen zagituko zen, banakian bargunila, voilà, juntatu... desarmaketan lekukutartzunen egiteko amini bat, nakian xuxen nula. Voilà, banakian nila portablik hartuk behar, bar nila goizik jeiki, xiotik abiatzeko. Eta hola, egia hor, ene lagunak jarrekitiat, mena egiazki hetan konfiantza behinin, besten ez behinekin deje zagituko zen, eta amini bat lotxagarrizian. Voilà, nakian nian xetarzen xubean. Zoin momentutan jakinduzu ahmak eta ikusiko zinituztela edo ondoan izanen zinituztela? Eben, afet, goizan, zetakiat rantzakin sortzionetan hola, heltigutuk baiunat, eta hau dela, sibiotik abiatu ondun, ez ganakin xubean noa juiten ginen. Nakian barginila baiunan juntatu, heltigutuk hat, eta bizien zeian hor gelan, zen juntatu gituk. Eta voilà, hanuk entiak emini bat aholkiak eta setarzun habo, voilà, ez gynila portablik hartu behar, ez gynila nihua izgaizan behar, eta voilà, eta behar gynila jentik jarraiki, galtoi pausatu gabe, emini bat, voilà, agent sekre bezala garen ezagin. Eta voilà, hor, erdi lotxa guntian zen, eta ni han indianen sibotak lagun batekin. Eta, en fet, hor ikusitak jente aski famatiak errenezagu heltzen. Jar, Jose Bove, ikusitak hebenko aizapesak. Hor gitu kamini bat ohartu zela mementu importanta. Gero nola pasatu da, taldean nox baitek bat zuen informazioa, noa joan behar zen, eta nola pasatu da? Eta, en fet, hanbazizien alternatibako kidik ustetiat, Frantzia otik zinik, adibidez gu jazian renekua, bretoekua, eta ordin, voilà, jarraiki diagu, oto bat hartu diagu, talik ekin ditiagu, jar, barzian amini bat otaik, aizapes, gazte, elkarte, voilà, amini bat otaik, holan ahasi gutuk, eta bakotsak bazin gida hoi. Alternatibako gida bat, eta en fet, hola, jarraki diagu, eta otoien siatzen siatzi diagemi bat galtoen pausatzia. Jakiteko pu noata eginen, zenta kusi diagu bidia, otobidia hartu diagu, eta argunt elki gutuk baiunatik, eta egutia lan dejeta. Eta ni pentsaten jat, barbali ma da, sibot arrazun, ni goizanko bostoneta jekik, ebeo. Ez eta fet ni lan dejeta jounuk. Eta han, voilà, be, otua utzi diagu herri tipi batetan. Haba zuntian beste bikide, Euskal Herriko. Eta hek bazizien beste oto bat, eta hor otoz kambiatu gutuk, henjarrakitzeko, oihani lartino, eta geho oihani bigerren otoa pausatu, eta geho huinez joun. Baina bat sartu eta bera. Ero, arat arribatuta, zuma demora egon ziste polizia arribatu haitzen? Uf, ebe, aski luze, jandezagun. be, bala, heltu gutu, kargazkia hartu ditiagu. Han bat zutia beste jente, gubezalakuk, goizago zinik,
beste gunetik, ez dakaz soba nuntik. Eta voilà, eta berrez izan zen, eta bazintia jente hanintz, eta elkarza gutuk, hasi gutuk elhestan, voilà, zerzen guetak, eta zian, memento hoietan, elkitzen duk egiazko hajeman bat ez ezagunekin, eta hoie deja zaban diat. Eta polizia egin, nola pasatu da? Ebe jintutuk, be voilà, untsa igandik, ez dakiat, egerraiteko, hainot, lotxe egiten zan, eni, nien duk bate kostumatuk horako gaizen ikustia, eta ba, jintutuk be kagula handiekin, hainot, voilà, idui filma batetan ginelako. Eta no, me, bat baizik zan elhestan nahi, hain begitartia ageizian. Eta hua zian bakarriko. Guekin elhestan aitzeko. Eta, wala, bez jintutuk, sepa, eantzideak emini bat erriz hekin. Mena, ome geho, nik uste nian hor egon behar ginela, armak ikusteko eto, en fet, ez tiak dretaho yuken. Eta sartu gutuk eta aski zale, hola, ordin ez ginean sobea ho entelegatzen. Bena, voilà, nama aski untsi ganduk, oso garanta izan tutuk, deu je bestekoa. Ebe, Marianik Jorri, mire esker, lekukotasun entzat. Pasegunon. Izan untsa. Etaren armagabetzea duela urte bat egin zen apirilaren 8an, Goizberri berezia Euskal Irratietan, Baionako Herriko Etxetik zuzenean. Eta azken minutuak pasatuko ditugu Baionako Herriko Etxetik, bi kazetariekin, Media Basketik Goizeder Taberna, egunon? Egunon. Eta Berriatik Enekoitz Esnaola. Eta egunon. Dola urte bat, armagabetze berezi hori, Euskal Herrian bakarra da gisa hortako zerbait. Egin dela, egun hartatik Goizeder Taberna, armagabetze berezi hortatik, zer gogoan atxikitzen duzu? Bo, nik uste dut herritarren parte hartzea eta sortu den batasuna ba, beren jabardurekin behar bada, baina hala ere bai alderdi ezberdinetako eragileak, bai erakundeak norabide berdin eruntz joan dira, momentu batez ez dira elkartopatu apirilaren 8an, eta gero ba ez oraindik gai batzuek ba behar dute bere bidea egin Ego Euskal Herrian, hala nola presoen artean presoen inguruko batasun osoa edo biktimen inguruko irakurketa bateratuago bat, baina hala ere nik uste dut momentu garrantzitsua izan dela gatazkaren konponbideruntz ere mateko eragile asko. Eneko itxasun haula, egun berezi hori? Ba, ni bezperan etorri nintzen, Baionara eta lankide baten etxean egin nuen lo, eta izan zen etxe horretan, ba, goizeko hirura galdera esnatu zena propio begiratzeko Twitterren eta ja, zerbait baute zen. Baze egolako, ez, urrumurrua eta... Baina, bueno, gero Baionako herriko etxera etorri ginen, eta prentzaurrekoa baino lehen, ba, han armailetan bazegoen, Michel berekoregoen eserita eta galdete gineo zen murtua goiza, eta ongi eta ba, hori pista garrantzitsua zen, izan ere ja, bederatzeak pasa ziren, eta ordurako, bueno, txostena, armategian txostena eskutik eskura pasatzeko ekitaldia egina zuten, eta nazioarteko egiaztatze batzordeko batek emana zion Baionako prokuradoreari, txostena, ARK, Parisko prokuradoreari, eta goizeko 9etarako guk Micheli galdera hori egin aurretik ja polizia ja kokalekoetara ja bidean zen. Beraz, goiza ondo zioan da arrezkero, gauza nahiko lasai. Ni, ordua eta galderako ja andoainera joan nintzen guztia egina zegoelako. Auge ikuspenak behar bada eta desiginen dela behar bada eta entxego gazere uda intzin. 2018 garen urteko, urteuntako hotz bigarren partian, hola auge ikusi, Enekoitz? Lehen da bizi ikusi beharko dugu, noiz
jakinarazten duen bere eztabaidaren erabakia etak, baina bueno, uda horretik esaten dute, gar bertan da bi plaksu guzten esaten du aurki izango dela. Eta ondoren zer, pazientzia beharko da. Arramagabetzea egun batekoa izan zen, prozesu luzu baten ondoren, baina azkenean egun batean gauzatu zen, presiona ez da egun batean gauzatuko, ez da amnistia bat egongo, ez Frantziako estatuan, ez Espainiako estatuan, eta ikusten da, ba, naiz da bide bat ireki Parisekin, Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak, bo, gauzak pixkanaka gertatuko direla. Hori, Frantziako estatuaren aldetik, Espainiako estatuaren aldetik, are motelago. Eta horre jendeak ilusioa eta izan dezake, baina zurtzia edo prudentzia izan behar da. Goiz ederta berna? Ba, nik uste dut, 2011 geroztik etako egin dituen urratsak testu inguru bat aldatzera, urratsek testu ingurua aldatu dutela, 2011 jarduera armatua utzi zuen, ondoren armagabetzea izan zen jaz, eta orain ikusiko, ian bere bukara izango den, hori guztia egina da, ba, ez aitzakiarik izateko, ez oztoporik, trabarik izateko konponbidaren bidean. Beraz, hori borondatea argia da hasieratik. Gero ikusten dugu, Estatu Espainolean, edo Espainiar Estatuan eta Frantziar gobernuaren partetik lehenago, beti aitzakia gisa erabili dela etaren ba, etorkizuna edo deusestatzea edo aldioro izan da gerota eskaera handiagoa, lehenik zen jarduera gelditzea, gero armak uztea, gero desegita, segituko dute aitzakiak ematen Espainiol Estatuaren aldetik eta Alderdi Popularraren aldetik. Ba, ezaintzinatzeko, gero ezaintzinatzeko konponbidaren bidean, ikusiko dugu uda ondoren zer ze asmatuko duten, edo ze trabaiarriko duten. Gero pentsatzen dut, Ipar Euskal Herrian jokatu duena da testu inguru aldatu dela, parametro asko mugitu direla, eta Ego Euskal Herrian ba, terreno hori ere prestatu behar dela, eta ikusiko gu ian Estatu Espainiara behartua izango den gero ba, urratsak egiteko presoen gaian eta besteetan. Ai, justuki, enekoetz, esna hola, testu ingurua oino aldatzekoa dela Ego Euskal Herrian, Agus Hernanek aipatzen zigun, ba, biltzen direla foro sozialekoak alderdiekin eta sindikatuekin alako adostasun zabal baten lortzeko, zuk ikusten duzu hori askifite egingarria? Baliteke hurrengo asteetan akordio zabal bat lortzea eragilek. Gero beste kontua da herritarrek zer nolako aktibazio maila duten. Eta azkeneko urteetan, urtero egiten da manifestazio handi bat, Bilbon, milaka lagun, baina ez da somatzen aktibazio mobilizazio bat herritarren aldetik. Hori Ipar Euskal Herrian bestelakoa da. Zein zeuden luzeko baserri hartan ere, herritarrak zeuden. Tan tekla importante bat jo zen. Eta Ego Euskal Herrian, ni askotan esaten dut, piano bat dute eta teklak jo, ez? Eta nizutete hemen tekla egokia jo zela herritarren aldetik, eta jendeak ikusi zionean zein zeuden baserri hortan, ba, esaten den bezala, inarro zaldi bat sortu zen, ez? Eta protagonismo hori herritarren aldetik momentuan ez dago. Eta oso eragileena da, eta eragileak bakoitzak bere interesa ditu, eta bar. Eta hemen artikulazio soziopolitiko bat egon da, han oraindik ez dagoena. Desberdinak dira egoerak, baina kostatuko da. Ez da bakarrik Madril aldatu edo ez. Baizik eta Ego Euskal Herriko gizartea jarriko den horretara ere, ez da hori bakarrik, horretara ere jarriko den edo ez. Eta nizte kostatuko dela. Aurre iritzi asko daude eta exigentzi asko eta baldintza asko jartzen dira, elkarri jartzen dizkiote. Jendarte zibilaren lekua zoin izanen den, beraz Ego Euskal Herrian ere,
Eskertuko zaituztegu, goizeder taberna, media basketik heldu zirela horretarazten dugu, eta berriatik Nekoitz Esnaola, eta horretan bururatu beharko dugu gaurko emankizuna ere? Hori da, eskertzen dugu gurekin izan diren entzuleak alde batetik, eta ikusleak berriaren webgunearen bidez, eta gurekin mainunen inguruan izan diren pertsona guziak, baita teknikan ere izan diren hainbat, eta horretan bururatuko dugu. Bai, izendatzeko Lauren Txetxegoen teknikan, Jose Luis Aizpuru redaktore burua laguntzen, aizan baita gure laguntzen emankizun urentzat. Gomita guziak Erriko Etxea ere, beraz ateak irekirik, Baionako Erriko Etxea, eta gure partetik pasazazue denek egunon, eta egin ala goxua ezantz bake foroa beraz badela, Baionan eta Miarritzen egun bihar eta etzi. Zuri hitza beraz Bernat Argain, bederatziak Euskal Irratietan.